Orain dela ja bi urte hasi ginen pizka aktu desberdina egiten, no? Lehen egin genuen dana frontoian, karpak jartzen dugun frontoian, eta ja ikusi genuen zerbait desberdina egin behar genuela. Horrela nola Museo Balenciaga getarin bertan dagoenez, ba, pentsatu genuen aktu txiki bat hemen egitea, eta gero upategi guztia jungo dira frontoira, baina bere txakolina dastaketa egitera. Gainia nola oso gurea dan gauza badan, eta Euskadiko identitatearekin oso ondo lotzen den produktu badan, horrek ate pilo bat irikitzen dizkigu, eta baita eskerrak Jaurlaritzaren izenean, gure herriaren irudi oso potente bat kanpoan luzatzen lortzeagatik. Lehen gortian prozesua lan asko eman zion egizan. Ja udaberritikan egualdi ezek izen ginen da loretan dare pixe galdu zen, gero txingorare intzua pixka da bildurra, eta hoxe mastin da egizan lan asko eukideu. Eta bueno, azkenian lehen gortean aina ez dugu izen, pixak gutxixo, baina bueno, guztua bai kantidedekin da kalidedekin oso guztua egizan. Bai. Iaz konparatuta pixka gutxiago atera da, bueno, batez ere klimatologia aldetikan, eta bueno, 2.000.000 eta 700.000 litro egin dira, euneko 80 da txurila, beste euneko 10 rosatua. Me he enamorado de Txakoli y de esta tierra. Gora etariko Txakolina! Eta egi izan aurten gradua xoxe gutxixo, baina bestela txakolino oso hona do, freskua, eta azidez honaka, eta gaur egun bodegan bertan teknologia asko azkau, da orduan horrek errazteigu txakolin onbatitea. Gurea hemen bukatzen dugu, azin lasai zurrutia.